guretzat egun pozgarria da, hemen beratzeun gazteak elkartzea, bai euskara, bai teknologia berriarekin. Hau da, 8. edizioa antolatzen duguna, sinisten dugu honetan, arlo guretzat funtsezkoak diren arloak lantzen direlako, euskara, erabilera gisa, erabiltzaileen arteko hizkuntza gisa, sortze gisa ere bai, erakutsi nahi diegu ikaslei posible dela euskaraz sortzea, euskaraz lan egitea, euskaraz produktu txukunak eta kalitatezkoak egitea eta gozatzea, eta noski gazteria eta digitalizazioa. Ekimenera gatozen ez dakizen bagarren aldia da, nire 3. eta beti duritu zaigu oso interesgarria. Gaina aberatsa da Iruñaldeko edo Iruñerriko ikastetxe euskaldunekin batera, eta askotan gure ikasleek ezagutzen ez dituzten aplikazioak, tresnak eta hori leiho horiek zabaltzea oso polita iduritzen zaigu. Gazteak 7 orduz jarraian eserita izatetik, hortik ateratzen den kasi edo zer ja ongi etorria da. Egia esan hasieratik dena komunikatu dugu euskaraz. Gero bai zalantza asko dago, sare sozialetan nola komunikatu batez ere igual. Nola gertu, zenbatero, nork hartu behar du hitza, zer da komunikatu behar dena. Eta ikusi duguna haunitzu gustatu zaigu. Uste dut ekimen interesgarria dela gure gazteak euskaraz zenbat aritzen diren ikusita, eta beraien gaur egungo mundua, sare sozialen mundu hori denez, hori euskaraz edo euskararen erabilera hor bultzatzeko agitz interesgarria iruditzen zait. Oso interesantea da. Divertigarria, klasea egin baino, hau garrantzia ematen diot, nire hizkuntza delitu eta nahi dut jarraitzea euskaraz hitz egiten. Iruditzen zait, mundu digitalarekin beste pausotxo bat emateko aukera. Gero batzuk etortzen dira goiza pasa eta hor geratzen da, baina aukera bezala nahi polita izmoa da ere orain ondoren. Pixka bat lantzen jarraitzea, Zermen nahi gara, argazkariaretza lantzen pixka bat, alba modu kritikoa xamarrian. Ikuste ere bai, zer dagoen horren gibelian eta ze eragin duen haiengan. Oso kuriosoa da, Gainera, nerabeak, badiru dinela aktibo digitalak eta hori direla, daude nagusia baina bezala, Errespetu guztiarekin, ni ez dut ezberdintasun handirik normalitzen gaztetxo eta gurasoen artean. Ez ezagutzaren aldetik, beldurretik ezin dugu eraiki behar dugu ezagutzatik. Oso zabala da, unibertso digitala, ongi kudeatuz gero aukera ikaragarriak ematen ditu, erakutsi behar dizkiegu zeintzuk diren aukera horiek eta zer egin dezaketen. Euskara teknologia berria eta gazteak eta gainera egun ongi pasatzeko eguna.